Amatxorekin musika eskola ezagutzera joan gera. Han, gizon batek musika tresna desberdinak erakutsi dizkigu. Eta nik pianoa jo dut. Sortuko aldugu gure musika taldea? Bai, noski, ni izango naiz zuzendaria. Gaur Amatxorekin musika eskola ezagutzera joan gara. Bai, noski, ni izango nahi zuzendaria. Zergatik? Ipuina hasi duzulako! Gaur Amatxorekin musika eskola ezagutzera joan gara. Musika eskolako gizonak, musika tresna ezberdinak erakutsi dizkigu. Nik pianoa jo dut. Sortuko aldugu gure musika taldea? Bai, noski, ni izango nahi zuzendaria. Oso ondo!